Kaixo artistak, hementxe gaude gure bigarren bideoan. Gogoratzen zelen zan genuen gauza txar batzuk egiten ari direla eta pertsona bat hil dena. Beraz, polizia eta hilerri bat jarri behar dugu. Hori egin baino lehen zue jakitea dandana mailakatu dudala. Jarri dudala maila berean. Bakarrik da hemendik dandana aukeratzea eta hemen esatea a la altura del objeto, eta esaten dio klik eta jartzen da dana bere altueran. Normalean mod asko daude eta baina modik erabilgarrienak hauek dira. Hau da, gauza bat ukituta esaten dizu klik eta ala, eraiki aldut horrekin, eta bestea da edozein gauza mugitzeko. Adibidez, mugitzen dut harri hau, eta harri hau, eta hau zen. Bai, Mikel, polizia jarriko dugu. Orduan, 10 kotxe daudela dino, elektrizitatea kontsumitzen du, eta hori, nire ustez erdi-erdian jartzen badugu asko hobeto. Horrela komunikazioa beto nola jartzen den, dandana berdez. Hemen jartzen badugu, agian leku guztietan ez, hemen jartzen badugu, orduan, hortxe jartzen dugu. Begiratu zer gertatuko den. Ea nora doa zen. Buelta emango du kotxeak, emango dio abiadurarekin. Eta nora joango da. Joango da. Nora joango da. Nahi duzu ikusi? Nora joango da. Onaino doa. Ez, beste luko batera. Kendu da. Eta kendu da. Eta orain bestea. Hilerri bat jarriko. Non jarriko dugu hilerria, nire ustez, justo hementxe. Eta ondo komunikatuta gelditzen da. Baina agian guztietara ez doa. Hemen jartzen badugu, badoa. Eta ez, hemen ez dut jarriko, noski. Momentuz hemen jarriko dut, hementxe. Logika dauka, ez da, justo hiriaren irteeran jartzea. Eta bitu ze pozik jartzen den jende. Pozik. Bitu, jolas honekin aukera daukat 3 motatako kotxe jartzeko. Orduan gu deluxe, ezta? Ikusi nahi duzu, hortxe dago. Beraz joango da, hilda dagoen norbaiten bila. Ara doa. Zera kotxea. Zakit. Kaixo, behitu ze fazion. Ara da, kenduko dugu, eta jarraitu dezagun ez. Orduan, eraiki ditugu gehiago, esaten du berriro langileak behar direla. Etxe gehiago. Jolas honetan, atentzioa ditzen dit... Ezagun nuen atentzioa ditzen dela, pillo bat etxe eraiki behar direla. Beno, momentuz, zer, bat hilda, eta ben, ura falta da, karo, eta ura ez badago. Uste dut, asuntoa ez doa ondo. Duan, ura jarri behar da. Hala ere ja eraman dute. Lehen zehozea azaldu dizuet, gogoratzen, zaratarena, oraindik ez diren ez jarri, bastira jarri. Hemen erdian jarriko ditut, beno ez, ze jarriko ditut, etxe handiak, zuok ikusteko, ze eskaera handia dagoenez, etxe handiak, eskaera dago baina bitu zen zer gehiago, nire ustez, hemen, beste hilara bat jarriko dut lanaren ondoan dagoelako. Horrela. Eta zer gehiago, hementxe pazintxarekin da batez ere. Ez dakit horrela jartzen badut, zeo zer gertatuko de elektrizitatearekin gertatzen. Oso astunak dira elektrizitatearekin, zait bat ere gustatzen. Beno, momentuz, polizia jarrita dago, agian ja gutxi barru hospital bat eskatuko didate, jendea bitu ze pozik dagoen, plus 20, ikusten da osasuna ez da, osasuna dinot,
osasuna. 3 pertsona daudela gaizorik, orduan ja gutxi barru hasiko gara ospital bat jartzen. Falta zaizkigu ere subiltzaileak, eskolak eta institutuak, haiek garraiatzeko autobus bat edo zehozer. Kontua da zenbat diru irabazten dugun. Momentuz gutxi. Beraz, momentuz ez du merezi hainbeste gastatzen. Bitu polizian agian gutxiago jarriko du, diru aurrezteko. Bitu poliziak zenbat ematen duen, 480. Orduan, aurrekontuak erdian jarrita nabarituko da. Zelan doa elektrizitatea, gero eta gutxiago, honek ematen digu 8 megabatio, eta guretan, momentuz topera gaude, baina ezin dugu gutxiago jarri. Ikusten honekin zenbat gauza ikasten diren, matematika, ikasten da hiztegia, begiratu matematikan, 8 megabatio ematen digu, eta hirian 4 megabatio kontsumitzen dira. Ikusten? Ez dago elektrizitatea! Tzen. Beste laserretuko dira. Beste laser. Triste egongo dira. Ez daude triste, posibito. Yepi! Hemen jartzen du beraien humorea, zelan dauden. Hemen gainera ikusten da, ñoñostin nola dauden. Ez hemen, ez beti nahazten naiz. Hemen ez, estatistiketan edo. Beti hazten zain. Gogoratuko naiz eta momenturen batean esango dizut. Informazioa ez da dago. Badaude tio. Beno, hemen ere ikus daiteke. Poliki daude. Ez dago pozik, zergatik. Oso gertatuko zain. Txen. Beno, momentuz etxeak horrela doaz. Eta zer, eskaera oraindik ez dago. Baina hemen jarraitzen dute esaten, ez daudela langileak. Beno, badakit zergatik. Zebeitu. Lehen hezkuntzarekin ez dago inor. Bigarren hezkuntzarekin ere ez. Horrek ze suposatzen du. Behar ditugula, langile guztiak hemen egoteko behar ditugu lehen hezkuntzako eskolak, bigarren hezkuntzako institutuak eta momentuz unibertsitaterik ez. Hori nola konpontzen da? Eskola honekin, edo eskola handi honekin, eta bigarren hezkuntzakoa institutoa, edo instituto honekin, edo handiarekin. Beraz, gero aukera bat dago, non zauden. Eta aukera deitzen da eskola komunitaria. Alternatiba bat da, eta horrela ume desberdinak izango ditugu. Oso gauza kuriosoa da jolas honetan. Agian zuentzako betiko egingo du, eta listu eskola bat jarriko dugu, eta kitxo. Zenbat pertsona daude, 460? 460 baldin badaude, ez ditugu 300 ikasleentzako eskola bat jarriko. Agian hobe jartzea 800 ikasleentzako, hemen matematika. Mantentzeko 160, mantentzeko 416. Ez, hau askoz merkeagoa da. Zelako tontakeria. Zelako lianteak. Jarriko dugu hemen erdi-erdian. Txup! Eta behitu lehenengo parkea jarriko dugu. Saskibaloiko zelaia kenduko dut hau. Sartzen da. Ez da sartzen, baina sartzen da. Zer behitu txantxuito bat egin moduan. Nahazten ditut zuaitzak. Eta jartzen da. Beraz, honek ze suposatzen du. Zaratarena. Gogoratzen zaite zaratarena. Eta honekin bukatzen dugu gaur. Zeia hezkuntzarena jarri dugu, pertsona gehiago dira. Baina zaratarena zer da? Dendak eraikitzean, denda txikiak, baina denda handiak eraikitzean, honek zarata gehiago egiten dute behitu. Desberdintasuna. Hemen ikusten da desberdintasuna. Eta orduan batzuk jejatzen dira esanez, zarata gaizori jartzen naiz. Orduan, zaratarekin kontuzen dira. Por cierto, arazo berbera zuok ikasteko. Hemen jartzen du, zenbat langile behar diren, eta gero, pilo bat langile behar dira. Eta lehen hezkuntza eskatzen da. Bigarren hezkuntza ere bai. Orduan berriro, institutua ere beharko dugu.
Momentuz eskola nola dago, beno, hortxe doaz poliki-poliki betetzen. Eskola bat hor dago eta zen institutu bat ere jarriko dut. Agian oso askar egiten ari gara, horrela bagoaz. Nik nahiago dut zuoi poliki-poliki jolasa azaltzen. Orduan, niri bidea pizka bat zabalduko dut. Hementxe, aurrekoan jarri dudan moduan, lauki jarriko ditut, lau. Eta lau, ja ulertuko duzu ezergatik, Spoiler alert, kontua da, hiribidea jarri beharrean gero, erreil bat eta beste erreil bat jarriko du. Eta horrela trafikoa desberdin egongo da, hemen semaforoak jartzen dira, liada astu. Por cierto, semaforoak kentzeko, hemen klikatzen da, rutas de tráfico eta intersecciones. Eta hemen semaforoa egon beharrean, usten baldin badi, ez dituzten, ez dituzten momentuz, ez dakit akatz bat egon dut, edo. Semaforoa jarri beharrean, jartzen da stop. Bai, baina orain ez dituzte. Orain bai, zen didazu? Ez dituzte, ez dakit. Eserretuta dago nirekin. Momentuz iria hementxe dago, Ñoñosti hementxe dago. Beste bat erosiko dugu gutxi barru, eta hemen trena ikusten da, trenbidea ikusten da. Beraz, momentuz horrela utziko dugu, begiratu nola dagoen iria, etxe gehiago irekitzen ari dira, hilerria daukagu, eskola eta lehenengo parkea daukagu, jendea pozago dago, miratu, pizka bat pozago, oraindik falta da. Eta, hilerria, polizia eta industriarena. Momentuz etxen. Beraz, 3. kapitulu honi amaiera emango diogu. Hurrengora arte artistak.